Ninarenak Kaixo, hau Kristiana oso mutil jatorra da eta Beraztegen bizi da. Bihotz-onekoa da eta Nartzisen oso laguna da. Hau Nartzisa, ez daki asko euskeraz, baina jatorra da. Eta nirekin asko gustatzen jolastea. Kaixo, aurkeztu behar dizuena da Maria. Maria oso alaia da. Kirolaitea gustatzen zaio. Guapa da, biebeltza, bilisua eta luzea. Begi marroia. Morena da, altua. Orain aurkeztu behar dizuena June oso bihotz-onekoa da, zabala da, laguna da, ile motxa dauka, marroi handia eta marroi iluna, eta oso maja. Kaixo, ni Amaiur naiz, eta hau June da. Oso jatorra da. Ibarran bizi da. 7 urte ditu. Altua da. Ile marroia dauka. Begi marroia dauka. Alaia da. Kaixo, ni June naiz, eta hau Amaiur da. 7 urte ditu, Leaburu bizi da eta oso alaia da. Futbolen gustatzen zaio ibiltzea. Kaixo, hau Asier da. Oso alaia da, oso jatorra da eta oso txintxoa da. Lana ondo egiten ditu. Kaixo, ni Asier naiz eta aurkeztu behar dizuena Nagore da. Oso jatorra da, txintxoa, alaia eta begi marroiak ditu. Kaixo, ni Eneko naiz eta Jon aurkeztu behar dizuet. Nire laguna da eta oso jatorra da. Lasaia da, begi marroiak, ile beltza, eta oso polita da. Kaixo, ni Jon naiz eta aurkeztu behar dizuetena Eneko da. Oso alaia da, oso lasaia, bihotz-onekoa, lagunekin asko gustatzen zaio ibiltzea eta 7 urte ditu. Kaixo, ni Elorri naiz eta aurkeztu behar dizuetana Leider da. 7 urte ditu, Ibarran bizi da, asko gustatzen zaio lagunekin ibiltzea eta oso alaia da. Kaixo, ni Leider naiz eta aurkeztu behar dizuetana da Elorri. Oso txintxoa da, oso jatorra da, bihotz-onekoa da, futbolen ibiltzea gustatzen zaio, pelotan ibiltzea. Kaixo, nik Irati naiz eta aurkeztu behar dizuetena da Eneri. Oso alaia da, begi polita ditu, Ibarran dutena, 7 urte ditu, bihotz-onekoa da. Kaixo, nik aurkeztu behar dizuetena da Iratia. Oso txintxoa da, bihotz-onekoa da, oso asko gustatzen zaio lagunekin ibiltzea eta oso txintxoa da. Kaixo, nik aurkeztu behar dizuetena Josua.
oso magoa da eta bihotzonekoa da. Futbolean ibiltzea gustatzen zaio eta bere lagunekin ibiltzea gustatzen zaio.